Horrek bizitza zaildu zionez bairi. Tomasen izaera aldatu egin zela zirudien, ez zela pertsona bera eta ez zuela ez bai maite. Halako egun batean, arazoari irtenbide bat bilatu nahian zebilela, maitagarria agertu zitzaion presa handiz. Postari bat ematen zuen, urteetan eskuen artean izandako paketea, azkenean norbaiti eman nahiko balio bezala. Zer nahi dozu oparitzea? Zein da zure desioa? Espaik denbora pizka bat hartu zuen erantzuteko, baina azkenean erantzutean beti bezain ahots tinkoz hitz egin zuen. Hauze desio dut gehien, zu bihar barriro etortzea gauza bera galdetzera. Eta beste batzuetan gertatu ohi zen lez, bizitzak eskaini zion maitagarri ongileari eskatzen ez ziona. Sorteak bere atea jo zuen, haizeak ustekabean beste aldera jo zuen. Tomasek berri zoragarri bat jaso zuen. Botika enpresa bat herrian kokatzera zioan, eta bere beharra zuten berehala. Ospitaletan eta Baiarako botiketan sendagaiak banatu beharko zituen, eta furgoneta bikain batean egingo zuen. Tomas esan saltoka hasi, aski zaharra zenez, erori eta ezurren bat eutsi zezakelakoan. Baina segituan utzi zion edateari. Guztiei barkamena eskatu zien hain ezatsegina izateagatik. Bizarrak kontu handiz kendu, ilea moztu eta kapela eta gerriko barriak erosi zituen. Furgoneta ekarri ziotenean, ezbaimaiti izena jarri zion. Izena berde kolorez pintatu zion, itxaropenaren kolorea. Eta berriro lehengoa bihurtu zen, behar bada zuhurragoa.